Kaixo, bideo hontan azalduko dizeu belaunaldi arteko elkartasun sarea digitalizatuz proiektua. Azalpen bideo hontan jarraituko den gidoiak honako puntuak hartuko ditu. Lehenengoa, proiektuaren sarea orokor bat, parte hartzaileak eta testuingurua azalduz. Gero, helburu orokorrak, jarraian proiektuaren garapena, laugarren puntua enpresarekiko lankidetza, nolako izan den azalduko deu, bosgarrenean emaitzak eta ondorioak, seigarrena eskuratutako ezagutzen transferentzia Euskadiko LH-ko ikastetxeen sarera, eta amaitzeko harremanetarako informaziorako datuak emango dira. Orduan hasteko, proiektuan sarrera orokorrarekin bertako parte hartzaileak zeintzuk dian esango dizeu, eta bertan dauzkau Zurbilgo Lanbide Heziketako zentrua, eta proiektu hontan parte hartu den zikloa administrazio eta finantzak goi-mailako teknikaria izan da. Bestetik, Tolosako Immaculada Lanbide Ikastolako osasun dokumentazio eta administrazioko goi-mailako teknikariaren zikloa, eta azkenik Tolosaldea Lanbide Heziketa ikastetxeko administrazio eta finantzak goi-mailako teknikaria. Hiru ikastetxe hauen artean azalduko dizeu gaurko proiektu hau, eta kokatuko gea pixka testuinguruan. Orduan, proiektu honen bidez, bakardadean bizi diren adineko pertsonei gailu digital erabilterraz baten laguntzaz, osasun eta administrazio alorreko aholkuak eman eta konpainia egitea sustatuko da. Belaunaldi arteko elkartasuna eta gizarte inklusioa landuaz. Beraz, laburbilduz, adinekoi gailu digital erabilterraza jarriko zaie eskura, eta administrazio eta osasun administrazio alorreko ikasleek beraien komunikazio gaitasunak landuko dituzte. Helburu orokorren artean, 4 helburu nagusi azpimarratuko diteu. Lehenengoa adinekoak eta gazteak belaunaldi arteko espazio eraikiz inklusio eta berdintasuna sustatzea da. Bigarrena, eraldaketa digitala jaulki software egokitua garatuz. Hirugarrena, administrazio eta finantza zikloko ikasleen komunikazio gaitasuna lantzea eta bezeroekiko arreta mota ezberdinak lantzea. Eta azkenik, osasun dokumentazio eta administrazio zikloko ikasleek alta txostenen ulermen eta interpretazioan laguntzeko komunikazio gaitasunak lantzea arreta beharrak kontuan hartuz. Horretarako egin ditugun ekintzak desberdinak izan dira, eta multzokatu ditugu ekintzen arabera. Lehenik eta behin zaintzako sisteman harremanak sustatu nahi izan dira, eta hortarako erakunde eta udaletxe desberdinekin saiatu geana da adinekoak bilatzen, proiektuan gurekin parte hartzeko. Bestalde gailu digitalen instalazioa egin da etxe eta goitzetan, hortarako Oroi enpresak sortutako softwarea tabletan instalatu ditugu aurretik. Eta gelan ere ikasleek merkatu ikerketa egin dute, gidak sortu dituzte, komunikazioa egiten dutenean errazago eta euskarri bat izateko, eta komunikazio lanketa hortan ikastetxe desberdinetako ikasleek ere bereien artean harremanak egin dituzte. Bestalde, hiru ekintza horiek egin eta gero, adineko eta gazteen artean harremanak bultzatzeko elkarrizketak egin dituzte, elkar ezagutu dira, eta gero pixkanaka asteroko komunikazioei ekin diegu, eta pixkat azalduko dugu orain bideo txiki batekin nola jundian ekintza hauek. Days of dark, which we know will blow away with this new sun. But I'll kneel down, wait for now. I'll kneel down, know my ground, and I will wait for you.
know what we've seen in him it laughs now in some way shape the accepts. Proiektu honetan, enpresa eta erakundeekin lankidetzan aritu gea, modu desberdinetara. Oroi Wellbeing enpresak softwarea sortu du, komunikazioak errazteko, eta gero Tolosaldetikan Uzturrek parte hartu du eta udaletxeko mugi proiektua ere erabili dugu hortarako. Usurbilen berriz, Usurbilko gizarte zerbitzuek eta lagundu digute adinekoekin kontaktuan jartzen, eta Matia Fundazioa eguneroko zentroa eta Artzabal jubilatu etxeetan izan du gea komunikazioak ahalbidetuz. Emaitzak eta ondorioak. Hauek dira atera ditugun emaitzak proiektu honetan, alde batetik sortu dugu administrazio zalantzetarako gida bat, beste alde batetik adinekoek izan ditzaketen osasun arloko zalantzetarako ere beste gida bat sortu dugu. Gero sortu da Oroi enpresarekin adinekoek eta ikasleak beraien artean komunikatzeko plataforma bat, eta azkenik plataforma hau erabiltzeko gida bat ere sortu da. Eta atera ditugun ondorioak, izan dela proiektu honek eskaini du adinekoak teknologiara gerturatzeko aukera. Bestalde, belaunaldi desberdinen arteko harremana sustatu da eta parte hartzaileen balorazioa oso positiboa izan da, bai ikasleen aldetik, bai adinekoen aldetik eta baita parte hartu duten eragile guztien aldetik ere. Bestalde, gazteek adinekoen behar emozionalen inguruko kontzientzia hartzeko ere balio izan digu proiektu honek. Eta azkenik aipatu baita ere izan diala zailtasun batzuk, adin oso nagusiko parte hartzaileekin hainbat zailtasun fisiko antzeman ditugulako komunikazio digitala erabiltzeko garaian, eta horrek ondorioztatzen digu zaintzaileen ahalduntzearen beharra ere nabaritzen dela. Azkenik, eskuratutako ezagutzaren transferentzia Euskadiko Lanbide Heziketako ikastetxeetan sarera nola egingo den, alde batetik orain ikusten ari zareten bideo honen bidez egingo da transferentzia, eta beste alde, ekainaren 25ean berrikuntza egunean teknikan egingo den jardunaldiaren bidez ere bai. Harremanetarako informazioa, Usurbilen Miren Zubiondo Loiarte izango da, Tolosaldeako Imakulada ikastolan Alain Zubeldia Mojika, eta Tolosaldea Lanbide Heziketan Estitxu Kortejarena Ugarte. Edozein zalantzetarako edo harremanetarako gurekin jarri harremanetan, hemen agertzen dian korreo horietan. Besterik gabe, eskerrik asko denagatik.